Ondo. Sebastián, txintxona hola guain arte. Baina arte bai. Ikusten? Segi olaxe, Lasai, bai. Nintzen. Segi olaxe. Pixka beranduxeago espabilatzen da, ze oraindik ere bai afalon dorena eta izaten du modorra moduko bat gero piztuko zaizio honi ere pilak. Baina, zer moduz? Ondo. Zuk atxona, bertsolaria, aita ere bai, zuk izan zenuen aukerarik erabakirik hartzeko, ero zu ere derrigor bertsolari. Bueno, nik uste bi aukera nauzkela. O bertsoak gorrotatu, o bertsotan hasi. Da azkenin, bertsotan hasi nintzen, da ez da mutzen gaina. Zuk Aitona Joselen ere aipatu duguta, nola oroitzen duzu? Azkenien, atxe bertsolari izin da, atxonain da asko ibiltzen nintzen, eta beti lagundu izan ditan, eta beti ondu negietan persona bat. Senitarteko moduan eta bertsolazale moduan ere bai? Bueno, bertso aldetik etzian alako beti gartetzen ziren zen moz, zea, baino ez zan gehiagik gustuitzen hola. Pakien uste ziren hola, alde hortatik. Eta aldamenean daukazuna? Ez da izan oso guerreroitakoa, Beti, bai, galde guztien zen moz zaude, Bai. zein berdan, baina axaletik. Hola, segula espresioko, hola... Berak esan digu, zure bertsoa bere kezka izaten zela beti. Zu hasitakoan, Kezka izaten normala da. Hori dutik ez. eta ona ere bai, noski. Claro. Ez dela, etxeko bat inportu ez paizu, akabo. Baina esan genezake kezka hori gero etzuela herrieta edo bilakatu, inondik inora ere. Ez. Bertso batik erreitaik sekula ez. Eta esan zenionean lehendabiziko aldiz plaza batera kantatzera zindozela? Neu ikusteko. Neu nahi nuen egiteko. Ez izun errepikatu gazetan hartutako kolpea gero ere horrelakorik ez? Goba hauko jun, kantzaren disko. Eskerrak, ez da? Alitu zaren? Bai, ez da mutzen. Gipuzkoako bertsolari txapelketan 3 aldiz izan azarazu, hartu zu parte Euskarriko bertsolari txapelketa nagusian bitan, azkena pasain honetan, 2017an. Tolosako Beotibarren gu ere ginen, eta momentu baten jarri zuten gaia, inoiz ez bezalako besarkada eman dizu aitak. Estenatoki gainean bainat, hori seguru, hortik aurrera, hauxe. Aita beti da, aita ta hori, da jangoikoaren lege, hemen ederki sufritzen dula, entzuten dagonak ere, hemen ederki sufritzen dula, entzuten dagonak ere. Eta orduan, pensatu genuen guk, Sebastianek ere hemen behar du orduan. Han neoni, baina Han kamara ziren. erintzen harrapatu. Eta sufritu zenuen Sebastian edo? Bai, beti sufritzen da. Bai, noski. Bai. Norbeak kantatzen da baina gehiago. Bai, gogorragoa da bertsoa kanpotik ikustea. Bai. Nik txapelketetan neuk utzi nion ezkio ez da bainatekin bakarrik sufritzen, nire hurbileko bat bersotan nahi danean, eta ikusten malin maet ez dela erosoari, sufritu egiten dut asko gaina. Beinat, zure alabak ere bertsolariak izango dira? Ez dakit. Badaki, bertso ez erdan, bertso bat beste ja kantatzeu, Ah, bai? Bai, nik kantatu bertso bat, buruz bakit bilek eta bilek kantatzeu, Begira. Eta zuri gustatuko litzaizuke zure alabak bertsolari izatea edo? Bai. Bertsolei iziti baino gehiago igual gaina, bertso bintzat gustatzia. Zaletasun hori izatea. Bai. Eta bertso Atxonari- lan hasti ere politxe ditzake. Atxonari ere egingo lioke ilusiorik. Bai, ilusioa harta bentsat orduan ere ingurun izango liake. Ilusioa beti egiten du. Eta, soka esetetzeak, bauke bere ikutua. Baina, hor esan duen bezala, nik ez dut uste esagan kontua gurasoan presio bat datorrenik. Guzti alderantziz, aurrak egiten duna da, ze ikusi ura ikasi. Eta gustatzen mazaio probatu egiten da, eta, barrio aurreta ez dara kitxo. Nik ez dut uste, nik ez duen inoiz izan guraso handik, aitean di presio hori, honek ez du izan, eta ez dut uste honen alabak izango dutenik, eta behar lukenik gaina. Gertutasun Bakoitzak kontua da. egin behar du, gustatzen mazaio, bien, ez da bezor konpon.